Eneko eta Julio, bi ardi zarete. Negua joan da eta ardi mozte eguna da gaur. Zuen txandaren zain zaudete aurrekoi ia nola mozten dieten begira. Makinila gora eta makinila bera. Zurea erresa da nere arabera. Nerekin ez du izango ez lana sobera. Pentsautziko gaituzte honetik oberan. Ez da errex izatea sarri ardilatxa. Ta pelukeroena gaur ez dugu txantxa. Neri egin behar dit igual kortelatza. Lau hanketatik heldu eta gora altxa. Ta beste horri buruz bera jarri dio. Baina zer jarri dion esazu serion. Nik bezain ongi ezalduk ikusten Julio. Ardiek ikusteko ez dugu balio. Ilea nola dugun guk begi aurrean. Nik hilerik ez daukat ez da paparrean. Nik pixkat ipurdian eta muturrean. Pasatzen utziko nau heldu beharrean. Zurekin nekatuta bukatuko duta. Pixka bat luzea naiz eta puntaz punta. Nik 3 urtean behin aldatzen dut luka. Igual hobeto duzu jartzea peluka. Ardi moztaile horrek debuta omen du. Argatik ez dio zuzuk begirik kendu. Datoz euren fenikolta euren ukendu. Eman gaitezen buelta ta hemendik aldendu. Kolonia pixka bat balekar sikira. Kolonia atzetik behar diegu tira. Orduan edukiko genuke diztira. Eta ze eskapatzen bagara urrutira. Ai baina erne ibili heldu da. Eta oraintxe sortzen ari zaio duda. Artilea kenduta guztia zakura. Hemendik pasatzeko ez nator mundura.